Izei txikia. Behin batean, txoriak Afrikara joateko prestatzen ari ziren. Udazkena heldu zen eta negua heldu baino lehen Afrikarako bidea hartu zuten. Bazegoen txori bat eta bere besoa apurtuta zegoen. Agur, agur lagunak, ni hemen geratuko naiz, nire besoa apurtuta dago eta ezin dut hegan egin. Ondo pasa Afrikan, udaberrian ikusiko gara berriz. Negua heldu baino lehen, txoritxoak etxe bat bilatu nahi zuen, eta horretarako lizar zuhaitzarengana joan zen. Kaixo, egun on, utziko al didazu etxetxoa egiten zure adarretan? Ez, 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 nik ez dut txoririk nahi nire adarretan, alde hemendik. Eta txoritxoak beste zuhaitz baten bila joan zen. Orduan, gaztainondoarengana joan zen, eta horrela esan zion. Kaixo, egun on, gaztainondo utziko didazu etxea egiten negua heltzen denerako? Ez, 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 hemen hontza bizi da, eta nik ez dut beste txoririk nahi. Bilatu ezazu beste zuhaitz bat. Eta txoria beste zuhaitz baten bila joan zen. Orduan, gure txoritxoa pagoarengana joan zen. Honek ere ezetz esan zion. Bila eta bila eta bila jarraitu zuen gure txoritxoa, baina ez zuen inondik inora zuhaitzik aurkitu. Denek ezetz esaten zioten. Azkenean, erdi izozturik, izei txiki batekin topatu zen. Aizu, zurekin bizi ahal naiteke? Esan zion txoritxoak izoztuta. Bai noski, etorri nire hostoen azpira, bertan epel epel egongo zara, sartu, sartu. Txoritxoa izeiaren hostoen artean sartu zenean, harrituta geratu zen. Bertan, animali ugari eta ezberdinak zeuden. Txoriak, arratoiak, untxiak. Egia esan, epel-epel zegoen bertan. Ze gustora nagoen hemen, hotza joan zait jada, pentsatu zuen txoritxoak. Udazkena bertan pasatu zuen, eta izei txikiaren lagun ona bihurtu zen gure txoritxoa. Hurrengo udazkenean, txoriak honela esan zion izeiari. Aurten banoa nire familiarekin Afrikara, besoa sendatu zait eta hegan egin ahal dut. Ondo pasa izei, udaberrian ikusiko gara berriro. Eta hegan eginez, Afrikarako bidea hartu zuen txoritxoak. Baina handik gertu bazegoen norbait pasatu zen guztia ikusi zuena. Haizea zen, eta haserre zegoen beste zuhaitzek txoriari ezetz esateagatik. Haizea haserre haserre, putz eta putz egin zuen, eta zuhaitz guztien hostoak hegan eraman zituen. Den denak ez, izei txikiari ez zion ezer egin, txoritxoari laguntzeagatik. Zuri ez dizut hostorik kenduko. Ikusi dut nola lagundu duzun txoritxoa, eta hostoak izatea merezi duzu, esan zion haizeak izeiari. Geroztik izeiak ez du hostorik galtzen udazkenean eta poz-pozik bizi da. Txoritxoa urtero doa bere lagunarekin batera egotera. Eta pozik eta alai bizi izan ziren betirako.